Buruko ura nork egin zion jakin nahi zuen Satortxoa. Bazen behin, Satortxo bat lurrazpian bizi zena eta egun batean bere etxetik atera zen eta plost! Kaka egin zion norbaitek buruan, biribila eta marroia, txorizo baten antza zuen. Bidean bazioala, txoria jarri zitzaion aurrean eta galdetu zion Satortxoak. Zu izen altzara buruko hau egin didana? Ni? Ez, nik honela egiten dut. Erantzun zuen txoriak eta txasta, tanta zuri bat erori zen lurrera. Orduan txoria ez zen izan. Aurrera jarraitu zuen eta zaldiarekin topatu zen. Zu izen altzara buruko hau egin didana? Galdetu zuen Satortxoak. Ni? Ez, nik honela egiten dut. Erantzun zuen zaldiak eta plost, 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 bost bola bota zituen biribilak. Orduan zaldia ez zen izan. Aurrera jarraitu zuen eta erbiarekin topatu zen. Zu izen altzara buruko hau egin didana? Galdetu zuen Satortxoak. Nik? Ez, nik honela egiten dut. Erantzun zuen erbiak eta txar, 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 15 bolita erori ziren ziztu bizian. Orduan erbia ez zen izan. Buelta eman zen eta antza zegoen. Zu izen altzara buruko hau egin didana? Galdetu zuen Satortxoak. Ni? Ez, nik honela egiten dut. Erantzun zuen antzak eta krasta, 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 karamela kolorezko txorongo mordo bat erori zen, orduan antza ez zen izan. Gero buelta eman zen eta behia zegoen eta Satortxoak galdetu zion. Zu izen altzara buruko hau egin didana? Nik? Ez, nik honela egiten dut. Eta plost, opil berde marroi bat zabaldu zen, orduan behia ez zen izan. Gero txerriarekin topo egin zuen eta galdetu zion. Zu izen altzara buruko hau egin didana? Eta txerriak esan zion. Ni? Ez, nik honela egiten dut. Eta metatxo bigun bat erori zen lurrera eta sekulako kiratsa zegoen. Orduan txerria ez zen izan. Orduan bi euli beltzekin topo egin zuen eta galdetu zien. Zuek lagundu nazakezue? Eta esan zien Bai noski, egon geldi. Buruko kaka usaindu eta nork egin zuen jakin zuten bi euli txikiek. Eta orduan euliek esan zioten txakur bat izan zela. Eta Satortxoak bazekien ze txakur izan zen. Orduan txakurrarengana joan zen eta kaka egin zion buruan. Zuek zer egingo zenukete? Zer iruditzen zaizue satorrak buruan txakurrari kaka egitea?